Beno, gaur, 6. Ziruliruli kanta, 6. tekikaragatik aldatuko dugu, artista handi batekin gaudelako hemen, eskerrik asko Inez, etortzeagatik. Zuri garazi, 6. ardokopa, ez favorez. Ja, hori da, Eroriko zait igual. Tekikararik ez dugu edango, baina topa egin dezakegu ardoarekin. Hori da, gugatik eta bizitzagatik. Hori da. Venga. Eta baita ere, Peru Galbetek esan zuen moduan, hau izan daitekelako ardoaren funtsa, ezta? Beste podcast bati aipamena eginez, El sentido de la birra podcast hori, gurea izango da ardoaren funtsa. Ardoaren funtsa, dago oso guai, ardoaren funtsa. Anariren abesti baten izenburua ere dirudi. Benetan, benetan. Bai, gainera iruditzen zait, emakumeok ardoataz ere apropiatu behar garela. Eta baita ardoa publikoan edatea ere, ze badirudi bakizu emakumez, adin batetik aurrera, emakumezkoetan alkoholismoaren intzidentzia izugarria dagoela, baina ez dagoela hori sozializatuta, emakumezko alkoholikek edatun dutelako etxean eta bakardadean. Asko txarrago gainera, ezta? Zentzu horretan. Claro, hori ere ez da izan guretzat lekua, ez da? Nik badaukat horrelako rekuerdo bat, gure amama kalean ardokopa bat edaten inoiz imaginatu ez dudana, ez? Así que, bueno. Eta empoderazioa ere ematen du. Ez nire hau pentsatzen House of Cards seriean agertzen zala beti poterearen simbolo gisa, edaten ardokopa horiek, edo baita ere Mujeres Desesperadas eta horrelako serietan bai agertzen dira, baina frustrazio gutxu horrekin, ez da bakarrik nago, ezin dut nire bizitzarekin, edango dut. Bai. Guk edango dugu, baina beste alde batetik. Ardoaren funtsa. Hori da, ardoaren funtsa. Eta, aipatu dugun 6. tekikara, bizitza bezain leuna, izango litzateke zure abesti ederra kontuan hartuta, baina hori batzuetan bakarrik esan daiteke, ez da? Bai, batzuetan bakarrik, hori da. Kantu hori Sarriren poema baten hitzak dauzka, eta bera kontatzen du nola, behin esan omen zioten, berak esaten du bere lagun bati esan ziotela, hori da, Saharar esaera zahar bat omen da, lehenengo tekikara bizitza bezain garratza izan den da, 2. tekikara eriotza bezain leguna, 3. maitasuna bezain, eriotza bezain, ez dakit, nik eren astu ditut ja. Abestian bezala. Hori da, abestian bezala, eta bestiak ematen dio horri buelta, ez? Ze bai, bizitzea izan daiteke garratza, ze batzuetan garratza da, batzuetan leguna da, eta batzuetan goxoa da. Hori da, eta eriotza bezala aipatzen duzula. Eriotza bezala, hori da. Gomendatuko dugu mundu guztiari, ezagutzen ez duen mundu guztiari, entzun desan, benetan abesti ederra dalako, Sarriren testuagatik, bai zuk emandako buelta horregatik ere. Eskerrik asko, bai. Nik diskoko kantu berezitxo bezala, kutun bezala daukat, asko gustatzen zait kantu hori zuzenean kantatzea, beti iruditzen zait ikutzen duela lekuren bat, ze denok transitatu ditugu bizitzako momentu garratzak gozoak eta leunak, denok bizi izan dugu heriotza bat oso modu garratzean, baina ziur denok konektatu aldugula baita ere heriotzat leuna izan daiteke momentu horrekin, eta bai, iruditzen zait badala, eta gustatzen jat asko, eta kantu hontan abesten du M. Alfonsok, dala kubatar super referente bat, senyora bat pasote, gogoratzen dut zelan grabatu genuen egunean, Habanako Bombilla Berde montatu genuen estudioa, eta euskaraz kantatzen du berak, eta egon zen oso guai, bai, nire gustatzen zait. Nire gustatzen zait diska osoa, baina diska aurkeztu baino lehen, baita ere aipatu nahi nuen Errua abestia, hainbat eta hainbat aldetatik ulertu daitekelako, ez da? Bai gure herriaren, Euskal Herriaren erru hori oso ondo islatuta Sarriren hitzan eta zure abesteko era eder horretan, baina baita ere gero emakumearen erru hori, ez dakit eske oso potente iruditzen zait. Bai, zapalduaren errua da, zela bait, ez da? Noski hori da. Eta bai, Sarrik kontestualizatzen du poema hori, erruataz apropiatzeko beharra, ez? Eta egia da Sarrik gorpuzten duen borrokaren errua dela herri honen erru hori, ez? Eta estribilloak diona da, ez aidazuken niri errua, erru gabe ez dute zer egin izan. Orduan, ez,
askotan, eta ziur zuk ere hortik bizizan duzula askotan errua, emakumeak jazten dugun erruaren trajea da, izugarri estutzen duen traje bat, nik amatasuna konturatu nintzen, bebai dela traje bat, errua daukala alde guztietatik, ez? Errua bada beldurrarekin batera pentsamendu bat oso limitantea, ez, errua... Geldiarazten zaituena guztiz. Bai, guztiz, ez? Eta ematen dio horri guztiari buelta, eta da, zapalduak sentitzen duenean errua, bagian da, saiatu dela zerbait egiten, saiatu dela estutzen duen hori apurtzen, eta hortik, ez? Apropiatzetik hori baita ere. Izakeraren parte hori dela, eta egia oso potentea da baita ere gauzak aldatzeko kapasitatea ez dudala izan. Hori da, batez ere hori da, horren errua badaukat, ez? Bai, hori da. Bale, eta gero, diskarekin sartu baino lehen baita ere gogoratzen dit, fanzin bat idatzi zuena Kris Lizarraga, Belakoko abeslaria. Quítame la culpa. Ez que kriston... Pandemia garaian, baina oraindik ez daukadukatu, eta... Ez, nik gogoratzen az eskuartean eduki nuenean, lehenengoz lagun batek aipatu zidan, eta hitz egin zidanean, horrela esan dagoen, eta eskuartean eduki nuenean, zarratu ninduen total, ikusten nintzen, ikusten nintzen, zela da, reflejatuta horko narrazio pila batean, eta iruditzen zait, ze testigantzak dira, dira testigantza desberdinak krise batu dituenak, eta berak eman dionak guztiari, barolako esto narratibo bat, ez? Nik hartu nion antza handia, Uxu Alberdiren kontrako estarritik horri, zirela testigantza, bertsolarien testigantza pertsonalak, baina denak bata bestearen ondoan jarrita, konturatzen zara, violentzia estrukturala dela, ez bategaitik, ez besteagaitik, ez? Eta orduan, ez dela gure errua, ez da gure errua. Eta kendu dezagun errua hau, eta batez ere, errua sortarazten digun hori jarri dezagun hemen, ez da? Bai, horrekin eta Shakira eta Miley Cyrusekin, niri sartu zait nire bikote hoiei buruz abesteko gogoa baita ere, ez dakizu? Bueno... Jazta, ze gainera, violentzia jasateaz gain, errua bizitzea, bada beste violentzia bat bera ere, ez da? Edo, berdin da, salatzen ditugunean violentziak salatu izanaren errua, salatzen ez ditugunean, salatzeko gai ez garelako gure buruarekin sentitzen dugun errua, jazta, hortaz, apropiatu gaitezen erruataz, baldin eta erruak askiago egin behar baldin bagaitu. Eta desikasi baita ere, horrek gogorazit baita ere, orain, akoso edo bortzaketa kasu bat egon da, futbolari famatu baten partez, ez da? Eta biktimak esan duguna da... Renuntziatu du, ez da? Hori oso gogorra da baita ere, eta ikustea, holan ere, esaituzte sinestuko esaituztenak, hori horrela da, baina egia da, beste egunean saldremos mejores gure podcast kutxenean aipatzen zutela. Ez que cuesta pasta, ez que rehabilitarse cuesta pasta esaten zuten bai egia da. Hori da, eta beste edozein krimentan ez dala kontemplatzen edo ez dala hau kontuan hartzen, ez da? Inot ez desango, ez eman dirua. Bai, guztiz, baina hori, eske, eukidut horrela azte honetan bizipen bat oso fuertea, asunto legal batekin, eta hori guztia, eta, ez dut sartu nahi gehiagi horrela, asunto oso mugitzen dauten asunto personaletan, baina hori esaten dut nik, arduaren funtsa, en fin, nitaz, eta baina eske, Alaine Agirrek esaten duen bezala ez da, nitaz hitz egitea da, zutaz hitz egiteko nire modua, ez? Orduan, nitaz hitz egiten dut eta oso modu personalean hitz egiten dut, baina ez morbotik, baizik eta nitaz nire bizipen personalak kolektibizatzeak eramaten gaituelako sentitzera, benetan pertsonala politikoa dela, ez? Alegia, ni ez naiz futbolista famatu eta aberats batekin liatu, eta ez nau inoiz bortxatu futbolista batek, baina egon naiz beste gizon batzuekin, zeintzuek beraien boterea erabili duten, niganako botere hori erabili duten nire gainetik jartzeko, eta insinuatu didate gainera dirua tartean egon denean diruagatik egin izan dudala, eta diruari uko egin behar izan dio momentu batean edo pentsatzea gaitik dirua etzela nahikoa diruagatik egitea ez dela ez da ere emakume bezala niri dagokidan zerbait, ez? Diruagatik
funtzionatzen duen gizarte batean bizi garenean, ezta? Osea, nik ere gustatuko litzaidake dirua ez den beste mekanismo batean oinarritzen den sistema batean bizitzea, eta burruka egingo dut horren alde. Baina balioa dirutan neurtzen den gizarte kapitalitza batean gauden artean, dirua ez guretzat, diruak ez egokitzea bada gure minei balioa kentzea. Eta ulertuta guztiz, eta empatizatuta emakume horrek nondik eta zergaitik uko egiten duen, ez da? Bestela gero beste erru bat gainean, ez da? Ez dakit, baina, bai, oso perversoa da, baina gaina iruditzen zait. Perversoa da hitza, bai. Bai, eta iruditzen jat baita ere, kontu handia eduki beharko genukela, anekdotizatzen horrelako violentziak. Ez? Ze badirudi hor dagoen funtsa dela. Eske ziurrenik gainera gizon horrek, bortxatu du emakume hori, bera daukan diru guztia eman dion botereari esker. Ze behin eta berriz esaten dugu futbolista ospetsu badela, futbolista ospetsu badela, ez? Futbolista ospetsu badela, aka gorpuzten du gizon zuri, aberats burgez, cis, hetero horren boterea, adin ertainekoa, ez? Heldu funtzional, erdi guapo, erdi listo, erdi, ez? Bueno, hori gorpuzten du, ez? Orduan, horrek guztiak ematen dio sekulako impunitatea bere boterea jasartzeko edo zeini. Baina eske gorputz violento hori, gorpuzten ez dugun beste gorputz guztiok, jasan dugu violentzia hori pila bat aldiz. Orduan, nik uste dut, eta ariketa ez da erraza, ze norbere violentziak onartzak mine ematen dau, eta ikusten dugunean horrelako zerbait, erasotzailea imaginatu beharrean monstruo bat adardun eta zerbait arraro bezala, pues como un hijo sano del patriarcado, ez? Osea, bai, eske nik ere ezagutu izan ditut futbolari ezain famatuak, ez? Edo ezain futbolariak, edo aberats ezain futbolariak, edo... Hombre, musika eta arte sektorean orokorrean baita ere nahiko... Perversio handia dago, izugarrizkoa. Eta bitu nire burruka orain, burruka, baina aktivismo egiten dut hortik baita ere, 40 urte bete dituta urten, eta eskerrik asko, senyora bat naiz, eta apropiatzen naiz hortaz baita ere. Osea, senyora bat izateaz, eta Arankai Jake Pikaran elkarrizketa batean gaur horri buruz hitz egiten dau, eta justo atzo beste post bat irakurri nauen Min Mujeres en la Industria Musical elkarteak argitaratu dituela estudio bateko zenbaki bat, eta badago bigarren sesgo bat, bigarren genero sesgo bat, edo bigarren momentu bat emakumezkok arteetan, eta musika sektorean, baina esposizioa daukaten artean, musikan gozen zentratzera. Baina eske zineman ere gertatzen da, antzerkian ere bai, kazetaritzan ere gertatzen da, zera baiteko espazio publiko okupatzen dugun eta autoridadea behar dugun edo iritzi publikoak autoridadea ematen zaigun edo kentzen zaigun ofizioetan, eta da, molatzen dugu promesagaren artean, baina gero senyora garenean estorbatzen dugu, ez? Edo, ez dakit, badago zerbait nire bizitza laboralean kotizazioetan, lehenengo aliz kotizatu nuen musikari bezala duela 25 urte. Barbaria da bada, 40 urte dauzkat. Eta beste gorputz gorpuztuko balimanu musikarik konsagratu bat nintzateke, ez? Eta nik sentitzen nahi zela bait, nire lekua bilatzen da bilen ja hain promesa, ja hain gazte, ja hain guapa eta ja hain transgresora ez den artista bat bezala, ez? Eta apropiatu naiz hortaz be bai, gaurko izan Uxu Alberdekin hartzen duen kafe telematiko bat, eta hiruilez behin edo Uxuekin gelditu behar da, bai, medizina, no? Bai, bueno, zoragarria da. Torri buruz ere egon gara hitz egiten, zelan, ez, ze badago arrakastaren eredu bat, holako gorpuzten duela arrakasta tipo bat.
lehenengo, denok ezin duguna gorpuztu, eta bigarren, denok ez duguna gorpuztu nahi. Oso euforiarekin lotuta, eta oso super, soldautaren kulturarekin, eta ez, gauza askorekin, eta nik aldarrikatzen dut, eta hor nire aktivismoa, plazan egoteko modu asko daudela. Eta dauden bezala, zinema lan egiteko modu asko, eta pelikula tipo asko, eta ez denak ez direla aurrekontua handiko Hollywoodeko pelikulak, eta eskerrak hortan, ez? Badagoela artean bestelako gorputz batzuk, eta badaudela baita ere bestelako gorputz horiek egotea eskertzen duen jendea. Osea, nik ikusten dudan bakoitzean senyora zerbait egiten, osea, sentitzen dut horrelako esperantza pixkat, ez? Hori da. Esaten dut, eske, klaro baietz. Eta zeri buruzken den hitz egiten gara, Bueno, gauza askoren inguruan, baina aurkeztuko dugu edo jungo gara, gero itzuliko gara hainbatean gai hauetara, baina itsasoa da bide bakarra, zure azkenengo diska ederra, zoragarria baita ere Bueno, aitzakia zen, Aitzakia zen, Diskoaren buruz hitz egitearena. Bai, ez, gainera pizkat baita ere gai potoloak direlako, da pizkat arnasa hartzeko, baina gero hori, konta eguzun noiz aurkeztu duzuen eta zein harrera izan duen? Aurkeztu dugu azkeneko Durangoko azokan. Bakizu Euskal Herrian, Euskal Kultura produkzioa Durangotan neurtzen da. Dan. Bai, hori da. Bueno, de hecho, nik nahi nuen behingoz, disko bat aurkeztu ez Durangon. Eta ez dut lortu. Oraindik ez. Ez dut lortu, izan da negoziaketa bat disketxarekin guztiz galdu dudana, beste kantu batzuetan koprodukzio guztietan bezala, egon dira segitu behar da, alde batean, bestean, eta beste leku batzuetan, heldu gara akordio batzuetara, baina hori izan da inpepinablea. Rollo, eske Durangon saltzen dira diskoak. Eta azkeneko Durangon egon naiz hausnartzen, zenbat Durangotatik pasatu nahi zen, eta zenbat Durango bizi izan ditudan eta habitatu ditudan modu oso violentoan. Zenbat Durangoren ostean gaixotu nahi zen, zenbat Durangoren ostean ansiada atakeak eduki ditudan, zenbat Durangoren ostean sentitu dudan nire autoestimua oso ikututa, eta Durango da oso bortitza, egon, ala ez egon. Durango da oso bortitza hilara luzea dauzkazunean zain, ze oso neketsua da, baina da oso bortitza hilara horiek ez daudenean. Eta gero da bortitza aurkezten duzunean, ikusgarritasunaren lehia hortan hori sekulako burruka da baita ere, baina ezer aurkezten ez duzunean segituan aktibatzen zaigu guta zahaztuko garen beldur hori. Eta, bueno, total, aurkeztu gondela Durangoko azokan. Baina bilakaera ere, galetuko dizut, bilakaeren arabera, bagozerekin aurkeztu dituzunean dizkak, eta orain nola sentitzen zaren, senyora izateak ziurtasuna emango dizula, uste dut ez da, inorretan edo? Bueno, eman didana lasaitasun bat, nire buruarekin zela baiteko pake bat, onartzeaz, batzutan amestu izan dudan musikako izar hori ez naizela, eta agian molatzen dudala naiz eta ez izan. Eta depende zer dan izarra niretzat bazara, baina ulertzen dut eskerrik asko, hori da. Baina nik fantaseatu dut izatearekin. Nik fantaseatu dut beste momentu batzuekin, eta de hecho orain atzera begiratzen dudanean, sentitzen dut bizi izan ditudala musika izar bat izateko beste modu batzuek, ez? Eta orain konturatzen naiz zelako mintxua den, zelako violentoa den, zelako, ez? Momentu askotan, nire sorkuntza, nire bizitzaren gainetik eduki dut, ez? Edo nire artista amets hori, ni neronen gainetik pasatu zait, ez? Eta orain ez du nahi. Hori psikologikoki ere oso gogorra izan bada, txarto fokalizatuta. Diru pila bada terapian. Izugarri. Eta fokalizazio txarra, baina bizitza beste gauza batzuk dena. Bizitza beste gauza da, hori da. Eta orain, badaukazala baiteko lasaitasuna, zelabait orekatzen nau, niri plaza izugarri gustatzen zait. Asko gustatzen zait kantatzea, asko gustatzen zait, baina gustatzen zaidana plaza da, ez bakarrik kantatzea. Niretzat hau ere plaza da, osea, konturatu naiz musikari izatetik gehien gustatzen zaidana ez da musika egitea, da kontatzea, da narratibak ekartzea, ez? Bai, kontatzea, historia kontatzea. Sarrerekin hori gainera jorratzen duzu epilo. Bai, baita ere, bai, edo... Baina, bueno, esan nahi dut esan,
musikaria naizela eta musikara biltzen dudala eta hori dena, baina, batzutan musika dela aitzakia bat, beste gauza batzuk kontatzeko eta beste gauza batzuk esateko, ez? Hizkuntza bat bai hori. Baina gustatzen zait plaza, eta gustatzen zait baita ere musikari izateko beste modu batzuk. Adibidez konturatu naiz, asko gozatzen dudala ikaslekin egiten ditudan tailerretan, asko gozatzen dudala jabetza eskoletan emakumeekin egiten ditugun alduntze tailer ez mistoetan, izugarri gozatzen dut eta sortzen dira momentu batzuk bai, asko gustatzen zait jardutea eta musikari izatea bestelako plaza ezain ikusgarrietan. Ez dut esango txikia, ez iruditzen zait ez dagoela plaza txikirik, bai dagoela argi gehiago edo argi gutxiago dauzkaten plazak, baina gustatzen zait baita ere ideia zoroak euki, makinatzea beste sortzaile batzuekin, dosierrak idaztea, aurkeztea, gustatzen zait baietz esaten didatenean, eta ja ez dita inbeste min ematen ez esaten didatenean, ze hori da beste zerbait, ze kontatzen ditugu bekak ematen dizkigutenean, baina beka bat jasotzeko 15 ezesko jasotzen dituzu, eta proiektu zoro bat saltzen duzuneko, 5 gelditu zaizkizu saldu gabe. Teknika zorrozten zoaz, hori, badaki zer nahi duten. Hori da. Bai, ni daukat Leire Palaziosekin hitz egiten duen dola gutxi eta esaten nion, heldu da momentu bat, edo diru laguntzak eskatzea ere da antzerko zerbait, ez? Baina, bueno, beste lan bat da. Beste lan bat da, hori da, dosiergintza da, kulturgintzako beste lan bat. Baina gustatzen zait baita ere. Gustatzen zait, iruditzen zait bai dela, eta Leirekin hitz egiten duen esaten nion, dauka sensazioa dela ligatzera ateratzea bezala. Osea, behin kodigoa manejatzen dituzunean, eta behin dakizunean zer nahi duzun, eta beste horrek zer espedu duen, zer nahi duen, eta zuk zer daukazun emateko berak nahi edo desiratuko lukeena, ez? Bueno, beste jolas bat da, ez da? Eta bada ligatzean bezala. Nire egon da momentuak bizitzan, kalabaza batek lur jota utzi izan dauena, eta, bueno, gaur da momentua, igual kalabaza batek ez didala bizitza deusesten, ez? Zure eta txarrago. Bai, bueno, edo ematen dit joia, baina, bueno, eta labordu irauten dit, ez? Beka batean, ez esaten, aste honetan jaso dugu ezezko bat beka batekin, niri zoragarri iruditzen zitzaidan proiektu bat zen, baina, bueno, beka hortako epaimaiari etzaio iruditu, eta iruditzen zait bai dela hori, sedukzio jolas hori bezala, baina jarri behar dela zentroan baita ere, ze sortzaile izatea da sortzea, baina baita ere da ekintzaile izatea, ez? Iruditzen zait badala, ni momentu honetan, bai, hori da ere gehien gustatzen zaidana, hori, proiektuak inventatu, hau bestea ez dakit zer, bilatu bide lagunak, bilatu proiektu baterako edo sinergia posiblea, bueno, horrela sortu zen Mauriziak ez da bine horril, eta orain da kooperatiba bat, eta bai, oso guai, badira gauza batzuk oso argi dauzkagunak, eta kooperatiba bat izan behar zela hori geneukan oso argi. Baskide langileak gaude, baina baita ere daude Baskire kolaboratzaileak. Bai, kontatuko dizut. Eta topatu duzela baiteko oreka bat plazako musikari jardunak eta sukaldeko sortzaile lanak ematen dizkidaten bi alde horreik, ez? Dena jartzen bali madut plazan, nire osasun mentalan kasora jartzen da, eta nire zela da, kanpo begirada baten menpean jartzea nire lanaren balio guztiak, exigitzen dit autoestimu bat, osea, aprueba bombaz, eta gustatuko ditzaidak, baina, ez da? Eta oso gehiegi jartzen naiz kanpora begira, eta exigitzen dit baita ere sortzaile edo musikari izateko modu bat, orain ez dudana nahi, ez dena kompatiblea bizitzarekin, ez zaintzarekin, ez beste pertsona batzuen zaintzarekin, ez da nire buruaren zaintzarekin ez da ere. Eta izuni nahi du bizi, Osea, bada zerbait, gustatzen zaita asko nire lana izugarri. Hainbeste, batzuetan prest nagoela baita diruaren truke ez denean ere egiteko. Bueno, hori ere ikasi dut, askoz gutxiago egiten dut lan doain. Duintasuna mantendu behar da. Hori 40 urteko senyoratasunak eman dit. Bai, Uxue Alberdik aspaldi esan zidan, eta ni Uxuek kontatzen dizki gauzak, eta gero
ulertzen ditut handi 7 urtera dorrela, esaten dut, ostia, honi buruz ari izan bixue. Eta bat da doain lan egiteari buruz. Honi buruz hitz egiten du baita ere, Remedios Zafrak el entusiasmon, eta esaten du nola, lanbide sortzaileok garela asko horren menpeko, ez? Nola gustatzen zaigun, eta nola guk egitea nahi dugun eta gure entusiasmoare motorrarekin pasioz egiten dugu lan, dirudi horrek ez daukala diru truke egin beharreko zerbait, eta hor sartzen gara zerbaitan oso perversoa. Ez duzunean diru truke egiten, beste zerbaiten truke egiten duzu. Izan ikusgarritasuna, izan egoa elikatzea, izan beste norbaiten autoridadea jaso, izan ezetz emateak ematen dizun frustrazioa ezin, dena delakoa. Baina gian lan egiteko motoreri perversoena ez da dirua. Bai, eta gainera pasino defendatzen zauden pasinoaren kontrare jartzen zara prekarizatzen duzulako gehiago zure sektorea. Hori da. Orduan, ez, egitea nahi dugunez, askotan erortzen gara, Wallapopeko zela da, negoziazio errei bezala, ez? Berdin da, zema balio duen, 5 euro gutxiago eskatuko dizue. Berdin da, zema balio duen. Eta, ez, hau da, nire, ez duzu nahi eskerrik asko. Hori da, beste baten agian aurkituko dugu aukera. Baina eskerrik asko, eta horrek ematen duen duintasun hortan bebai, ez da? Iruditzen zait importantea dela duintasunak kultur sektorean, ze behar dugu eta merezi dugu. Eta subentzioekin bateratuta baita ere, behar dugu eskatu eta diru hori lortu nolabaiteko erdi kultura eta kultura beheko kultura dinot tamainaren arabera, ez txarragoa delako egoteko, eta ez subentzio guztiak erraldoi horiek liatek eramateko. Claro. Bai, ni egon zen nire karrerako momentu bat, duela 10 urte edo horrela, ez nizula berdin erantzungo, ez? Diru laguntzekiko eukidudan eritzia aldatzen joan da, eta eskerrak. Ze horri bezala, diru laguntzekin bezala, beste gauza askoren inguruko eritziak aldatzen joan naiz. Eta ze ondo, zela da, koherente egia den pertsonataz, ni ez naiz larregi fiatzen. Hori da. Ez ditut ondoan nahi. Eta mugitzen ez dan jendea. Bai, mugitzen ez dan jendea, hori da. Ze pereza. Eta, a ver los hilos. Hori da, unos cuantos. Eta diru laguntzetaz, hori da. Eta pentsatu izan dut, ez, irautza ez dela izango subentzionatua, edo dana delakoak, eta orain da momentua pentsatzen dudala, nik subentzio bat ematen didatenean, egiten dudan lana, gu gara gai, dirua transformatzeko balio gehiago daukan zerbait, ez, kultura. Merke egiten dugun zerbait da. Bai. Osea, benetan, eska gainera subentzioak, badirudi ematen dizkigutela milioiak eta milioiak, ez? Eta 5.000 eurorekin marabilak egiten ditugu. Baina benetako marabilak. Eta etengabe prekarizatzen duguna gure denbora da, ez da? Eta, bai, nik subentzioetan ikasi dudana da eskatzailearen ekarpena jartzen. Ze eskatzailearen ekarpena gara gu. Osea, da gure denbora, da gure lana, da gure guztia. Ez dena dizu ardaintzen, baina besterik gabe ezingo zirela proiektuak aurrera atera. Hori da. Eta gero beste ale batetik bada, baitare gezurrezko argumentu hori como la paga de Soros, Pikara magazine eta horrelako aldizkariei, dirudi ematen dizkiotela pilo bat diru eta nondik aterako dute. Horrelakoak ez daude, mesedez. Claro, hori da, osea, da rollo ezetz, adar bakarrak bezala, ez direla, ez dut ikusi inoiz bat, ikusi alduzu inoiz 6 zifrako subentzio bat, ez dakizu? Horretarako ziur ezetz, gainera, ni el pacto de Estado, no? Claro, hori da, orduan, bueno, ari garela baita ere, ia hitz egiten bizi irauteko mendigazio kuota batzu bezala, beste gehiago ez. Eta gero beste zer, diru publikoa dela, dagokigula. Osea, kultura subentzionatu behar da, baita defizitarioa denean ere. Ez maz, orduan subentzionatu behar da. Eta hemen meloia mundi bat zabaldu genezake, ze kontua da zenbat eta autosubentzionagarriagoa zaren, eta zenbat eta rentableagoa den egiten duzun kultur proposamena, edo, zela da, orain oso modan dago kultur eta sormen industriak, ez? Kulturari industria hitza jartzea. Bai, hori da, ez? Eta benetan baldin badauka horrek turismoan eragina, edo dena delakoan, ez? Orduan, subentzio hori ondo erabilita dago, ez? Eta da, a ber, eski igual, proposamen hori errentagarria da ekonomikoki, baita subentzio hori gabe ere. Baina subentzioa hundiei esker, irabazia hundiak dauzkate. Baina badira beste proposamen batzuk,
ezingo lirakenak aurrera atera diru publiko hori gabe, ez? Hori da, esatea ez dakit, ez da gauza bera Bilbo-Durango traiektotik autobus bat kentzea, edo Durango Arrazola autobus bat kentzea, daudenean egunean bost, ez? Edo ez dakit. Ez da gauza bera. Ez da gauza bera asko daukanari pixka bat kentzea, edo gutxi daukanari apur bat ematea. Eta bai, tonika bada gutxi daukanari kentzea, hori bai, guztiz. Hori lotuko dut, hausnarketa batekin irakurri nizuna, apropos datorrelako, baina soldautaren morroitasuna baita ere, eta zer da arrakasta, eta nolabait hori, esan duzuna, orain autobus bat kentzea, ezin duzu kendu, osea... Claro, eske badira linea batzuk ezin direnak kendu, hori dalako komunikatuta egon, ala ez egon, baina, bueno, soldautaren kultura da pixkat... Izateko, ez da? Bai, eta da, apurtxo bat, zela da, dietaren kulturaren antzera, dela... Ez balin bazaude argalago da esarelako nahikoa saiatzen, ez? Osea, ideia toksiko perverso hori, bueno, eski nire daukat horbe bai horrekin sekulako meloiak ere ireki ditzakegu tetearekin eta delakoarekin, ez? Ni beti etorkizun argalago batekin desiratzen, harrapatzen du nire burua, despistatzen nahi zenero, Eta hori handuta daukazula, suposatzen dut. Handuta eta desaktibatzen dut, baina despistatzen balima naiz, berriz ere, ez da? Eta soldautaren kulturarekin ere, ez dut esango berdina gertatzen dela, baina bai antzeko zerbait. Bai ikusten ditu dela beste kide musikariak soldautak egiten etengabe, eta bai desiratzen, harrapatzen dudala nire burua desiratzen nik ere horrelako zerbait nahiko nuke. Eta nahiko nuke horrela brillatu, eta gero beste zerbait. Soldautaren kultura nola normalizatu dugun soldauta eta arrakastaren seinale bezala jarri dugun, ez? Eta nola inkluso batzutan nahi duguna ez da jende asko egotea, baizik eta soldautaren kartela jartzea, ez da? Osea, nik ez duela 10 urte, osea, nik erosi ditut nire taldearen sarrerak soldauta jartzeko, soldautaren hori. Konfesiones. Bai, osea, gertatzen den zerbait da. Osea, ze agortu duenaren irudia emateak, bizigaren gizarte kapitalistan ematen du balioaren, ez? Da pixkat, ez dakit... Kuantitatiboa da, nabaitaren, no? Ez dakit, pandemiako komuneko papelaren antzerako zerbait, edo Amazonek esaten dizunean solo quedan 2 unidades. Bai. Eta horrek pizten dizunean erostearen pultsioa, ez? Eta horrek zer elikatzen duen, eta ze fandom eredu janki elikatzen duen, eta ze kultur konsumo bortitz elikatzen duen, horrek beldurtzen nau. Bueno, beldurtu. Osea, beba iruditzen zait perversoa dela, eta beba iruditzen zait, kultura, egia da kultura industria badela, eta kultura negozio badela, eta kultur sektorea, sektore ekonomiko badela, eta guzti hori, bai, badakit. Eta hori, eta horrek ematen dauzta, pixkat, behitu, azkeneko Durangoko azokan ere, gertatu zait horrelako zerbait, bai neukan, nolako kultur merkatuarekin amesten dugu etorkizuneko euskal kultura ekosistemarekin. Ez? Gehiago nahi dugu eredu batera joan, edo beste eredura, ez? Ez dakit, iruditzen zait hori ere badela, zuk zure erosketa saskia nun erosten duzun, eta nola erosten duzun, eta nori erosten diozun, eta nori, ez, eta noiz jaten dituzun tomateak, eta noiz kalabazapureak, eta ez dakit, eta jaten dituzun arrautzak nungoak diren, eta hori gauza guztiak, badaudela nun baiten lotuta. Baina zer uste duzu dala joera hemen? Nik uste dut janki eredu hori jarraitzen ari garela guztiz, ez da? Baita fandom eredu jankia ere, hilara bat egitea, selfie bat egitearren. Eta horrek, beldurra ematen dit, nik ikusten dudalako gure etxean, ikusten ditut alabak, ez dakit ikasi dutela guaztenek molatzen duela, eta orduan guaztenek molatzen duenez, guazen molatzearen saiakera egiten dute, ze badago momentu bat, ez zaizuna gustatzen. Lehenbiziko zigarroa erretzen duzunean bezala, ez zaizula gustatzen, baina badago momentu bat... Lehenengo tekikara. Lehenengo tekikara bezala, ez da, hori da, garratza dala, ez? Eta hirugarren tekikara lehuna da, eranduzuelako hirugarren bat, eta lehuna da tekikara, zeia eranduzu, ja mentabelarra urarekin disolbatu da, eta bueno, orduan lehuna da, ur gehiago daukalako.
Eta horrek bai kezkatzen nau pixkat, ezta? Kezkatzen nau Durangoko azokaren osteko asteko story guztiak erakusten zenba gauza erosi ditugun. Eta nire zalantza daukat, gero, bueno, nik aitortuko dizut, osea, nik erosten ditudala liburu asko irakurriko dudanaren esperantzarekin. Osea, ni oso liburu erosle ona naiz. Ere, bai. Baina denbora gero baita. Bai, baina gero denbora falta du. Behin onartu nuen, nire buruari onartu nion, que tengo más bibliografía que vida. Osea, ezin dut irakurriko nukeen guztia. Limitatua da. Orduan, behin hori onartu nuenean, liburuak askoz modu osasuntsuagoan irakurtzen du. Lehen bazen liburu bat hasi eta bukatu arteko hori matraka hori ez. Lehen liburu bat hasten naiz irakurtzen eta ez bala magarrapatzen. Karo, bai. Hori gertatzen zitzaidan nire, de principio a fin, en plan... Bai, baina, ez? Irakurtzalea bazara, irakurri behar duzu guzti. Ez. Eta mierda hau. Ez. Bai, edo irakurtzea... Konturatu nintzen, ikusten duen hori nintzela hori egiten duen pertsona arraro bakarra, eta kostatzen zitzaidan konfesatzea, nik aliberean liburu bat baino gehiago irakurtzen ditu. Bai. Eta dauzkat liburuak hasita etxeko leku desberdinetan. Momentu ezberdinetarako. Bai. Aste honetan berrartu dute Mariluz Estebanen nire amaren heriotzak askeago egin ninduen. Ez dut irakurria, potente. Titula baina bakarri, Bai, eta egonda komuneko repisan, Lorearen ondoan, nire egoten dira liburu batzuk, eta dago, gustatzen zait liburu bat baino gehiago irakurtza momentu batzutan, ze nire desira ere aldakorra da. Nik ez dut gauza bera desiratzen gaur eta hemendik aste betera, onartu dut baita ere hori ez dela zoratuta egotea, edo zoratuta egotea baldin bada dagoela guai, hori da. Eta ez da ere eguneko momentu berdinetan, edo ez dudala irakurtzen, goze berdinak asatzeko, batzutan irakurtzen dut plazerez, beste batzutan kuriositatez, beste batzutan nire burua deseroso jartzeko prest nago eta nahi dut irakurri hori sortarazten didaten liburu batzuk, beste batzutan nahi dut beste zerbait, beste batzutan, ez dakit, eta baita ere, konturatu nintzen, ezingo nituela liburu guztiak irakurri, orduan aukeratu behar nuela. Eta aukeratu behar balin badut, nire aukerak definitu nituen, baribidez, aukeran, emakumezko baten liburu bat irakurtzen nahiago dut. Aukeran, euskaraz irakurtzen nahiago dut. Aukeran, bertsio originalean irakurtzen nahiago dut. Aukeran, ez dakit. Aukeran, momentu hontan, klasikoak ez ditut irakurri nahi. Aukeran, ez dakit. Klasikoak gizonezkoak izango dira Horregatik. Orokorrean, bertsio originala ere zaila esan, alemanieraz. Eta rollo, niri batek esan zidan, joder, eta ez duzu irakurtzen gizonak, ala? Bai, bizitza osoan zehar hori da. Inkluso gizonen bat erderaz ere irakurri dute. Baina, bueno, baina konstiente naiz hori dela autoaktibista bat, konstiente naiz denok ez gaudela hori egiteko prest, eta ni ez nagoela hori egiteko prest nire bizitzako alor guztietan. Ni prest nago hori egiteko kontsumo kulturalean, baina agian beste batzutan ez, ez? Deno daukagula asumitu ditzakegun kontraesanen mugak, ez? Baita nik ere nireak, ez? Eta beste batek igual kontzientziatuta dagoena, bastakit aktivismo veganoarekin, beste muga batzu dauzka eta beste kontraesan batzuk, edo beste batzuk ez dakit. Baina ia da hainbat eta hainbat eskaintza egonda, ja ez bakarrik klasikoak gaur egun pilo bateko izten da arlo guztietan. Arlo guztietan, osea, mesedez, gonbendatu idazu telesail bat, zenik ez du nahi egotea navegatzen, orduan daukasunean lagun bat, bere kriterioa eta fiatzen zarena, eta esan aldiozunean, ze pelikusiko dut gaur, eta esaten dizunean, edo idazten dizunean lagun horrek eta esaten dizunean, garazitia, ikusi peli hau, eta badakizunean merezi duela horrek, horrek ez dauka presiorik, ez da? Barkatu, hitzaketu dizu gara Ez, baina hori dala, filtroa beharrezkoa dala, azkenien baitare agian interesa ez badeko zu kulturarloan, baina eske hainbat dau... Eske bestela algoritmoak aukeratzen dauzugatik. Baita, armi armak holan harrapatzen zaitu eta antzietate ematen dizu hainbat aukera egoteak. Bai. Baina hori izan, bai. Zenbat input, ez da? Zenbat... Bai. Bueno, eta ni naiz oso liburu erosle ona, ze izugarri gustatzen zait liburuak erostea. Asko gustatzen zait liburuak irakurtzea eta azpimarratzea. Liburuak... Asko liburuak
horla jartzea, horla, eta inkluso, liburu bat bukatzen dudanean, sinatzen dut, jartzen dut nun irakurri dudan, noiz, eta zerbait, nire buruari eskaintzen diot bezala liburu hori, ez nirea, beste batek idatzi duen liburu hori. Ondo legoke baita. Claro, baina, eta gero gustatzen zait berriz irakurtzea liburu hori, edo, bai, ez dakit, bai, nahiko, eta aitortuko dizut nire aukeren gainetik erosten ditudala liburuak. Erosten dudala liburu gehiago, irakurtzeko gai naizena, baina. Kultura defendatzeko eta monetatzeko. Bai, eta da, beti daukator liburu bat, gero joan behar bali naiz asteburu bandera baitera, edo bidea bat edo berdin da, edo bolo bat, hau beste ez dakiz joaten naiz, eta egiten dudanean maleta, hau, bikulero, eta aber nora noa, nola nago, liburu hau eramango dut, eta hori izugarri gustatzen zait. Eta pentsatzea, ze liburu eramango dudan ona, eta... Zergatik, zenbat. Horrego gara, azten ditzikian nintzenean nire aita... Fetitxeti dauka honek. Bueno, baina ondo dau, fetitxeetatik ondo dau hori. Baina badagu, maskulinitatea klasikoak edo nire aitaren kasu, baina esan, liburuak egon behar dira, museo baten egongo balira bezala, eta mesedez ez irakurri bi liburu ezberdin aldi berean arraroa zarela. Arraroa zara! Hori da. Beste gona irakurren nuela, eskerrik asko, baina zein arazo dau, eske da zuk esan duzuna, liburua bizirik dau eta interes gehiago dauka eta nota jartzen badizkiozu, gero beste pertsona bati usten diozunean liburu hori edo usten dizutenean zuri azpimarraturiko liburu bat, da como, zenbat informazioa dagoen hemen. Ematen dit pudore pixkate. Hori bai, baina konfidantza dauka, utzi. Bai, hori da. Mesedez bueltatu, usten diren liburuak bueltatu, mesedez bueltatu. Ez baldin badago azpimarratuta, berdin da. Baina baldin badago bizita liburua azpimarratuta, doblatuta, mesedez bueltatu. Hori da, bai, guztiz. Baina hori orokorrean ez da gertatzen. Eta liburua guztien dizun lagun hori maitatu. Hori, Lorkak esaten zuen ez irela itzuli behar inoiz, baina bai, uste dut gero liburuak maite ditugun jendeak falta motatzen ditugula arroio. Bai, nik uste dut baietz itzuli behar, batzuk bai. Bai, itzuli behar dira. Eta oparitu, nik badira liburuak askotan erosi ditu danak. Kitame la culpa, adibidez, erosi dut behin baino gehiagotan eta oparitu dut asko. Bai, amek ez dute ere, bai, askotan oparitu dut. El Meteorito, erdi ondoan Amaia Arrazolarena, album ilustratu bat, oso guai. Balin badukazu inguruan erditu berri den emakumeren bat, da opari bat. El Meteorito. Vale. Nik adibidez hori da, orain erdi ondoan nire lagunak erditzen direnean liburu hori oparitzen dut, hori edo doula baten ordu batzuk, edo zela da. Orain oso modan daude jan ezazu taperretan astebeterako, horlako enpresak bialtzen dizuena janari etxera, arpidetza bat, hilebeterako janari osasuntxoa jateko hori da, opari bat oso guai erditu bat direta bat. Bai, oso praktikoa. Bai, osea, mesedez ez oparitu tontokeriak. Eta gira da, geroz eta garestiagoa dagoen ez dana supermerkatuetan eta dendetan, enpresa hauek direla. Garestia, denbora da garestia dena. Bai, hori baita. Bai, denbora da garestia, eta importantea da erdi ondo jatea. Bai, bizitzaren gauzarik ederrenetarikoa, irakurtzea, jatea. Ardoa jatea. Bueno, ardoaren funtsa. Ardoaren funtsa. Beno, beste meloi bat irekitzearen, esango zenuen? Ez, bota, hori. Jone Belarraren argazkia, Inez Monterorekin egin dioten argazki hori, non titiburuak ikusten zaizkion, zuk hausnarketa bat egin duzu zure sare sozialetan, Juneren hausnarketa batetik hasita. Hori da. Eta bere elkarrizketan egin genuen esalderantziz, orain aipatu behar genuen June. Hori da. Bai, eske maite ditudan referenteek eta ez da fiatzen da izatea, osea, eske lehen esan dizudanean, ja, gertatu da zerbait ez da, bai. Ez nahiz oso ondo enteratu zein izan den... Bai, enteratu nahiz ez da. Osea, ez dakit oso ondo zer gertatu den mundu zabalean, baina badaki gertatu dela zerbait, June, akamari kazetari, zure kazetari. Nire kazetari, zela da, nire kazetari de konfiantza. Eso es. Posizionatu dena. Eta orduan, horrek, osea, iruditzen zait, elkarri autoridadea eta sinesgarritasuna ematen diogula, eta gustatzen zait hori nahi dut esan. Ez que Junek esaten baldin badu zerbait, agian, hor fiat, ez dakit, ez dakit, Aran Kallejaren filmineko gomendioen zerrenda bezala. Ez que gaurkoa da hori ere, ni ere egon nazik usten. Bai, 5 lobitos ikusi zezuen, mesedez, osea, mesedez. Bai, daude bi momentu importante bizitzan, jaiotza eta eriotza, osea, bai. Eta, hori ez, beste norbaitek esaten duenean zerbait, edo norbaitek, edo badago ez, niri edo Loreak podcast bat gomendatzen baldin badit, ostia,
badakit Loreak esan bali madi podcast hau entzun, merezi duela entzutea, edo badakit, ez dakit, ez? Baina, iruditzen zait, sare sozialak zerbaitetarako interesatzen bali mazaizkit, horretarako dela, Osea, badagoela kriba bat, kriba endogamikoa zen, ikuste dut jende guztia dela feminista, jende guztia dela antirrazista, jende guztia, eta hori ez da horrela. Gero ateratzen zera mundura eta ez dut guztia, ez, tio, nik uste dut sortzaile guztiak emakumezkoa dira munduan, ez? Klaro, zu jarraitzen duzun eta montatu duzun burbujatxo hortatik kanpora dago mundu hegemoniko hori. Baina, bai iruditzen zait, dagoela guai, ez? Eta, bai, titiburuena. Nik hor konfesio bat egiten duen, eta da duela, badira urte asko, ni ama izan aurretik oso titi txikian neuzkan, super txikiak. Eta pasatu zen, konplejo izatetik, zerbait oso guai bezala bizitzera. Osea, ni alduzen momentu bat bizitzen esaten duela, eske molatzen dau, asko titi txikiak eukitzeak. Eske zegoen oso guai. Behin deseraikin nuenean, titi handien estereotipo desira maskulinoaren begirada maskulinoari erakituta hori da. Hori deseraikita, osea, zen oso guai, esaten dago, guztiz erosoa, gutxienez bada. Guztiz erosoa, guztiz, bai, bizinituen nire titiak oso, bai, gustatzen zitzaizkian pila bat, eta udaran, ematen nion nire buruari baimena, bestela, sujetadoreari gabe ibiltzeko. Niretza sujetadorerik ez janztea zen oporretan bezala egotea. Baina gero, bueltatzen nintzenean, bizitzarrarera, sujetadorea jazten duen, petitin baten da, luzen momentu bat, ez nituela jazten adorrodun sujetadoreak. Orduen, bakarrik egin duen tratu bat nire buruarekin, eta bakarrik jantziko nituen erosoak egiten zitzaizkian sujetadoreak. Ze benetan sujetadorea ez da erosoa. Ez da erosoa. Tortura makina bat da. Ez da erosoa. Osea, sinistu dugu baiet, baina ez da. Osea, eta funtzioa da hori, atraktiboa gotea. Eta nik ulertzen dut, titi handia dauzkaten emakumeei, edo titi handiak dauzkaten gorputzetan, sujetadore bat erabiltzea momentu batean, izango dela, ezinbestekoa. Bizkarrerako eta bai. Horre gauza guztiak. Baina, adibidez, ardun sujetadoreak, ez dira erosoak. Osea, ez? Eta gainera, esaten duen, osea, edo jantzi, badauzkat, ez? Sujetadorea jazte dituzunak, eta Wow! Hau ez naiz ni. Hau ez naiz ni, baina ez. Eta, bueno, eta gero ama izan nintzenean, eta edoskitzarekin, titia matilarekin, eta hori dana konturatu nintzen, osea, nik usten duen titia mateko laktantziako sujetadorea behar zirela, eta titia mateko laktantziako sujetadorerik ederrena da, ez eukitza sujetadorea. Eta eukitza titia eskuragarri, eta hori gauza guztia. Baldin eta, zure titien tamainak eta pixuak, ez baldin badizu kontrako esaten, ez? Baina, klaro, gero titiak super erori zitzaizkidan, orain askoz titia handiagoa dauzka, derrepente atera zitzaizkidan titi batzuk egun batetik bestera esaten duela, baina zer da hau. Bueno, eta duela 3 urte, erabaki nuen, ez nuela sujetadorerik erabiliko, ez zaidalako gustatzen, ez da, badaukat sujetadore bat, noizean behin jartzen dudala, eta konturatu nintzen, jazten dudala. Edo, asko transparentatzen duten alkondaretan, badukat alkondara bat asko gustatzen zaidan eta jantzi izan dudana, eta esan izan didatena ikusten zaizkizu titiak, ja, ezke dauzkat, ezke ikusten zaizkit titiak, ez da ikusten zaizkit titiak, ikusten zaizkit titiburuak. Hori da. Eta gero titiburuekin dago zerbait perversoan ikinuen proba bat Instagramek zentsuratzen ditu titiburuak. Nik egin duen horrelako reel bat bezala titia hartu eta esne txorrota da batekin reel bat, kamara lenta horrela. Precioso. Eta da, irudia da super bestia, ez da, titiburu bat, aspersoreak. Aspersorearekin, hori da, Instagramak ez du zensuratu. Nik uste dut, algoritmoak ez duela ezagutzen titiburu bat bezala. Saiakera gehiago egin behar ditugu honen inguruan beste meloi bat dela. Osea, benetan, eta hori, Rigoberta Bandindiren abestiarekin, eta momentu hortan izan zen. Justo esango, titia gora, titia bera, eta titia ematen duen ama batentzat, emakume batentzat, osea, titiena da, rollo, nire titiak dira esto publiko, osea, buffet libre egonda nire titietan, azken urteetan. Orain hasi naiz, pixkatxo bat nire titiak nire berri sentitzen, eta orain ez dut nahi ikutzea nire titia inbeste, ez? Baina, laktantziak niri titiak beste leku batetik bizitzea lagundu zidan, eta egonda oso guai. Baina, bueno, sujetadorearena, nagorako gotaraino sujetadorea jaztearena, beste batzuen beharrak asetzeko. Ze nik ez dut janzten sujetadorea jazten dudan gutxitan nik behar dudalako, baizik eta ez delako egokia,
momentu hori, edo ez delako egokia arropa hori, edo ez delako egokia leku hori, edo ez delako egokia begirada hori. Hori da ez dena egokia, ziurazki, begirada, baina... Ze, bueno, lagun artean ardo batzuk hartzeko, ez dut inoiz jazten sujetadorea, baina familiko bazkari batera joateko alkondara, bat, orduan igual bai, ez? Ze ja beste batzuen begirada hortan zer ikusiko den. Eta aizu, base de Montrea, kokoteraino nagoela. Eta, bueno, eske niri hortarako gustatzen zait Instagrama, gero astu egiten zait nire kontzertu promozionatzea. Bueno, ja. Esaten dute horretarako dela, baina gero astu egiten zait. Ematen di lotxa, tia. Egunean bertan egin dezakezu, anarik egiten duela hori batzu. Bai, nik inolako zerbait antzeko zerbait. Atzo izan nuen kontzertu bat, hori egin dezakezu baita. Hori da. Anti-Instagram. Beitu, anariren gari eta goloriozko irakurtzen nabil. Oso polita. Poliki. Bai, eske poliki irakurtzekoa bada. Oso poliki. Bai. Gozatzen nabil, baina oso poliki nabil. Ez daukat, egia esan, bueno, ez daukat denborarik irakurtzeko, ez daukat denborarik esatea trampa da. Bai, ez daukagu denbora berdina, Baina, bueno, momentu honetan nire prioridade vitalen artean, ez dago egunan ordu bat irakurtzea. Eta batzutan eltzen zarela, ordu horretan dekozu burmuina birrinduta guztiz eta jasin duzu irakurri. Bai, baina nire telefonoko estadistika begiratu eta egunean 3 ordu YouTube pasatzen dituet. Bai. Eta lanerako erabiltzen baduzu, ja mugikorrena da, bueno. Bai, orduan, nahi dut esan. Bai, aitzakia dela, arrazoia dekozu. Podcastak entzuten ditut eta bitartean beste zerbait egiten dut, bale, nahi duzuna, baina... Audiolibros, hori modan daudela. Ez que nire gustatzen entzutia. Niri bez, tio, niri... Nire ahotsarekin entzuna dut. Nik ere bai. Bai. Bueno, honekin harremanduta pizka bat eta pizkatik iluna da, baina zure sare sozial bendituetan irakurri nuen beste hausnarketa baten inguruan mintzatu nahi dut. Dala, eske pizka gogorra iruditu zitzaidan, ez nuela euki Instagramik, egin nuela Instagrama duela urte bat. Bai. Bueno, urte bat eta erdi, edo. Gustatzen zait asko zure Instagrama. Ez neukan, ansiedade ematen zidan. Claro. Eta konturatu nintzen zerk ematen zidan ansiedade, eta behin terapian atera zen, eta behin nire terapeutarekin landu genuen, eta ez den ematen zidala bildurra, zer usteko zenuten, irakurtzen zenuen hori nitaz, eta, bueno, pues... Terapian esaten dizutela, ez pentsatu hori. Ba, nigan pizten zen pila bat, eta sartzea laiken rollo hau, eta esaten duen jo, baina nondik egingo dut, personala izango da, edo profesionala izango da, edo artista bezala hitz egingo dut, ez nahi zen artista bat performatuko dut, zer egingo dut, eta bueno, konturatu nintzenean bildurra ez dela pertsona konkretu batzuek ze eritzi eukiko zuten, baina ni sare sozialen kontsumitzailea izan naiz betidanik, osea, estalkeatu zaituztet, hasi todo el rato. Hori mundu guztiak egiten duela. Bai, orain Twitterra aspaldi ez naizela sartzen zeia aspertzen nau, osea, iruditzen zait senyoro mundua, baina... Haserre egoteko lekua edo. Bai, baina urte askotan Twitter kontsumitzaile sutsua izan naiz, baina ez dut euki perfilik inoiz. Eta esaten duen, bai, eta esaten duen, jo, igual perfil anonimo bat, eta esaten duen, ez, tia, ze hostia. Ez? Ni naiz, ni? Bueno, hori, eta horrela zinintzen. Baina naturaltasunez ematen dituzula esan daiteke, eta bai art... Bai, baina konstiente naiz, irakurria naizela, ez modu neutroan, Claro, baina eske aktivismoa ere egiten duzu, horregatik dinot, zuzauz neutrala ez zara inoiz. Ez naiz, claro, eske plaza bada baita ere. Osea, sare sozialak ere plaza publiko bat da. Eta konturatu nintzen, zela beste plaza publiko batzuk okupatzea eta hortaz apropiatzea horrekin aktivismo egin, eta horrekin, badakit plaza publiko ez dela erreza, badakit. Eta lata ere, gustatzen zait plaza publikoa. Ja, baina, sare sozialak ez. Eta, bueno, bai, bueno, total, erabaki nuela, bueno, venga. Avanti. Kaixo mundua, ez da? Hori da. Eta gainera behar dituzula, beraz, bai, erabaki dezakezu ez egotea inun, baina kontzertuak eta... Bai, behar dituzula, hori ere iruditzen zait oso perversoa dela, Bai, behar ditugu. Nik uste ilustratzailea basara, edo musikaria, nik uste dut bai behar dituzula. Baldin eta, bai, behar ditugu. Bestela eski ez zara existitzen, ez? Hori da. Ez que jendeak bilatzen zaitu hor. Ilustratzailea baldin bazara, zure portfolioa dela, ulertzen dut, ez? Baldin bazara, bai. Baina, bueno, bildurra ematen dit, Bildurra ematen dit nire lanaren valorazio bat egitea segun eta zenba jarraitzaile dauzkadan. Bildurra ematen dit, aktoreek bizi duten bezala, casting baten lehengo kriba sare sozialen jarraitzaileena dela, eta da, iruditzen zait. Guau, ez nekien hori, baina eske aktore mundua oso zaila da. Claro, da superbestia, ez zara izan behar bakarrik aktore hona, bai eman behar dizu jaten hori, eta gero, euki behar duzu feedback bat, eta
Instagramen jarraitzaile asko eukitzea, bueno, aparte, sekulako lana dela eta sekulako denbora dela, osea, benetan, da beste lan bat, dosiergintza den bezala, guztiz, Instagramera izatea, eta ahaztu zait pixkate, baina, hori da. Eta gero gainera da, rollo, eske trampa da, zeia zu zerorren lanaren publizista bilakatzen zara. Orduen, hori ere oso perversoa iruditzen zait. Bai. Ez? Hori gertatzen segun, noiz agenda kulturalan adibidez, sare sozialak behar ditugu, noski, baina galtzen dugu sare sozialetan denbora pilo bat, geroz eta gehiago, Facebook eta horrelakoek zailtzen dutelako dana, prozesu guztia zu bertan egoteko, eta produktua zara zu eta badakizu, baina aldi berean behar duzu hor egon, orduan da, bueno. Bai. Orduan zer da, hor egon elikatzeko, edo boste hori ordaindu eta egin ad bat bilatzeko, zure hau, beste, ez dakiz zer, bueno, horri, horrekin ez, iruditzen zait perversoa, bai. Baina, bueno, kartel pegada berria da, zer erakusten zenuen? Hori da, hausnarketa zen, amets gaizto bat izan zenuela, gogoratuko duzu. Eske oso iluna iruditu zitzaidan, eta, bueno, amets gaizto bat izan zenuen, norbaitek bortxatzen zintuen, eta gero aurrerago amets horretan konturatu zinen zure bikote hoi bat zala bortxatu zintuena. Bai, nire ametsa zen, bortxatzen dindutela, eta nik sentitzen nintzen, baina ez nion ikusten burua bortxatzaileari. Gizon bat zen, niri zerbaitek esaten zidan ametxean ezagutzen nuela gizon hori, baina ez dian horpegi ikusten, ez nekien nor zen, baina uste nuen ezagutzen nuela. Eta da sensazio bat, uste dut, oso konpartitzen dugula, ze benetan erasotzaileak gehienek ezagutzen ditugu, eta gehienetan badakigu ezagutzen ditugula, edo dena delakoa, ez? Eta gero, ametxaren parte zan, baita ere, nik eske ametxak intensidade askoz. Eske ametxetan informazio asko dago. Askorekin izten ditut, esnatzen naiz batzuten eta gaudu etxango saltzen da, badakizu ezer egin duten amets, eta ia etxan esaten didate. Zer. Osa, rollo, ez, ze kontatuko digu orain. Freud. Gure etxango sariak dira horrela, zelan da momentu animatuak. Eta, bueno, eta ametxean aurrera nindoan, eta nik ezin nintzen kejatu, ezin nuen salatu, ezin nuen hitz egin, eta ikusten duen jendea pasatzen, jendeak ikusten ninduela, eta nola ikusten zuen, nola gizon horre bortxatzen ninduen, baina jendeak ez zuen ezer esaten, eta nik ez nuen ezer esan. Metafora, bueno, total, vamos. Eta ametxea momentu batean, ikusten diot aurpegia gizonari, eta nire bikote hoi bat zen, eta orduan esnatu nintzen. Eta esnatu nintzen, eta nintzen egun osoa, ezin egon handiarekin, eta hori dana, ez? Eta gero horrek eraman ninduena pentsatzera, nola, eske seguramente pertsona horre bortxatu nahu, baino gehiagotan, eta gero konturatzea nola behin baino gehiagotan bortxatu gaituen gure bikote hoi batek supergogorra da. Bat, bortxatu gaituztelako, bi, ez galako konturatu, hiru, ez diogulako esan, lau, ez galako izan nahikoa feminista eta nahikoa aktivista momentu hortan esateko, momentu hortan ez nazazu bortxatu ez dakizar, baina, klaro, eske momentu hortan bortxatuak bortxatzen gaituzte, eta, bueno, hori guztia, ez? Ez dituzela hitzi hankak abokatu baino epaieren bat esan duen moduan, dan atzarto, hori baita ere. Da superbestia, nik denbora askoan nik 3 erditze eduki ditut, bitan ume biziak, eta batean erditu dut ume hil bat. Eta plasterez bizi izan dut hildako ume bat erditu nuen erditzea, da super turbioa dirudi honek, eta bi diskoan... Zuk ez zenekien momentuan ez. Bai, abortu bat izan nuen, eta hemen diskoan dago esaldi bat, spoilertxo bat egingo dugu. Alutik ez da beti bizitza sortzen. Bizitza ez da beti alutik sortzen. Eta... Ze potentea. Eta nik alutik erditu dudana, ez zan bizitza izan, baina plazerez bizi izan dut, eta nire bi txikiak ez dira alutik jaio, eta bizirik jaio dira, biak cesareaz, eta biak oso erditze traumatiko, violento eta mierdarak izan dira, osea, kakazarra, violentzia obstetrikoaren aktivista ere banaiz, osea, ninguruan ere gustatzen zait hitz egitea, ze... Arrasaten esaten dute ondo dagoela jaiotzeko, hori daukat entzun da, bale, eske hori pentsatzen nengoen orain, badago jendea juten dala arrasatera. Bai, bueno, nik uste nuen ere bai, arrasatea izango zela leku bat segurua erditzeko, eta hori pentsatuta erabaki nuen arrasaten erditzea, eta bigarrenean ni ez egin nuen arrasatetik, ze bendarora joan nintzen, ze esan zidaten bendaro erditzeko leku zoragarri bat zela. Eta konturatu naiz, bueno, ez daudela lekuak, badaudela pertsonak, eta egia da, badaudela lekuak, eta badaudela arrasaten badaude
emagin zoragarriak, mendaron badago ekipo zoragarri bat, baina, bueno, pues, nik lagun batek esan zidan behin, lagun batek esan zidan behin, haize sorte txarra euki duzun. Eta ni pentsatu nuen, ez da sorte txarra, nik euki dudana. Osea, ez da sorte txarra, ez da haize sorte txarra, zure bikote gizon heterosexual honek bortxatu zaituela. Ez da sorte kontua. Eta sorte kontua baldin bada, zerbait ez da bilondo. Osea, baldin badago, nik ez dauka sorte ona momentu honetan nire bikote den gizonak ez dagoelako jipoitzen. Ez ez da hori. Edo etxean sukaldatzen duelako, edo, ez da? Hori da. Ze ondoz. Hori da, edo, ez dakit, bere seme-alaben kaka garbitzen dituelako, edo, ez dakizu. Laguntzen zaituela. Bai, eta, erditze eta zari nintzen, ez da? Eta, gero, azkeneko erditze ondoan gaixotu nintzen, erdi ondoko depresio eukin nuen, hor kateatu nintzen izugarri, psikiatria deribatu ninduten, eta, gero beste bebai aktibidosmo egiten dut hau ikustarazten, ze eske ez dena izenik ez duena ez da, izena duena bada, eta ikusten ez dena, badirudi bizi dugula denok, erdi ondoko depresioaren intzidentzia, erditu berri diren ametan, da 25%koa. Eta ez da hitz egiten. Eta aurretan abusu sexualak jasan izanak, 20%koa. Honek esan nahi du, nire txikienaren klasean balin badaude 30 ume, 30 ez dira egongo 20, atera kontuak. Bai. Hau da parke batera zoazenean ikusten dituzunean umeak, atera kontua zen badiren. Hau da, zure inguruan daudenean amak erditu edo gure amak, ikusi gure amak. Nik ulertu nintuen gauza pila bat, eta momentu hortan, erdi ondoko depresioaz tratatu nintzen, urte bete egon nintzen bajaz, eta hori dana, sentitzen nintzen superprivilegiatua, eta sentitzen duen sekulako pentsatzen, zenbat emakume egongo ziren ni bezala pasatzen, eta ezin zutenak baja luze bat hartu, ez zeukatelako hortarako aukerarik, ez zutelako ez zeukatenak nork zaindu bere txikiak, berak bere buruaz zaindu ari izateko, ez zeukaten nahikoa informazio hori patologikoa zela sentitzeko, ez zeukanak nahikoa sare inguruan bere burua zaintzen, momentu horreitan, nire izugarrizko etengabeko runruna zen, nire errua izan da, ze ez momentu hortan ez diet esan ezetz. Nire errua izan da, ze momentu hortan ez dut, eta etengabeko burrukaneukan nire buruarekin, eta amets egiten duen erditzarekin, eta pentsatzen duen, hostia, momentu hori izan da, momentu hortan esan duen ezetz edo, ez? Eta askotan gertatzen da, bortxaketetan, egoten dela biktima, egoten garela pentsatzen, ia ze momentutan ez diogu nahiko frente egin bortxatzaileari. Nik nire erditzeak kirofanoetan bortxaketa bezala bizi izan ditut. Eta ze momentutan ez diogun esan ezetz dela ezetz, ez? Eta da, ezetz, ez da hori. Osea, ezetz dela ezetz esan behar dugu bortxatuak izaten edo bortxatzen ez gaituzten beste guztiok. Momentu hortan bortxatua izaten ari den pertsonak, ez dauka zertan ezer esan behar dugu beste momentu guztietan, ez? Eta, nik etengabeko runrun eukitzen duen horrekin. Eta bai, ametxetan agertu zitzaidan nire bikotioi bat. Eske ordunaldi... Esan dizut, ze Shakira eta Miley Cyrusen ostean sartu zaidalagoa nire bikoteoiei kantatzeko. Eske ni zu izango banitz, esan duzu, baina kamera atzean, ondo da orain esatie berriro, baina hasi, mesedez, eske gauza asko dauz kontatzeko. Hasi gaitezen, ez da? Badakizu zer, badago esaldi bat nek libretetan etengabe daukadala jarrita, ez da nire esaldia. Ez dakiz zinena den. Baina, todo cambiará cuando empecemos a hablar entre nosotras. Eta dena aldatzen hasiko da, iruditzen zait superimportantea Shakirak eta Miley Cyrusek egin dutena, iruditzen zait, que te cagas, aparte, posizionatzea harreman batean, ez lo otro, harreman bat da, eta, baina, dueloan da, osgailera da, bai. Eske... Baina Shakira mikrofona dauka. Bai, barresegatik, baina bakoitzak hori... Claro, eta iruditzen zait, gainera, nahi dut esan, iruditzen zait gainera asko sentitu izan garela oso identifikatu berarekin, ze denok egon gara, zer edoluan denok egon gara, ez? Denok egon gara pentsatzen joder, ez? Baina eske berak, exito duen emakume bat performatzen duen gorputz horrek, publiko egin du, orduan, horrek ere egiten du empatia leku guztietan ze pentsatzen dugu.
joder, Shakirari egin balin badiote. Ja, bai hori da baita. Pixkat hobeto sentitzen naiz, ez? Osea, nik azken astetan entzun dudan hau izan da, ez? Como, bueno. Mal de muchos, no? Bai, horrelako zerbait. Eta bai, noski baiet, eta gero baita ere, relatoaz apropiatzea. Ni badaukator, eta hortan da, pixka txiste egiten dut, txiste egiten dut, eta baita ere gustatzen zait idea, momentu hontan, bikote hoi bat baino gehiago, beldurrez dagoela. Ze orain, modan jarri dela, bikote hoien, hoiekin pasatu ditugunak, ez? Modan jarri dena, ez da bikote hoiei buruz hitz egitea baizik, eta modan jarri dena da, deseraikitzea, lo de trapuzikinak etxean garbitzen dira. Bai. Zer nahikoa da, trapuzikinak garbitzen dira, labaderotan eta komunitarioki, denon artean. Baina gainera neurtzeko era oso ezberdina dau, haiek, edo gizonezkoek orokorrean trapuzikin horiek garbitu dituztelako plazan, lo de esta loca, red flag erraldoia. Hori, red flag erraldoia, benetan, Eta hori asko entzun dugu. Nik uste dut danak egon garelan norbaitekin, ez da, hori esan duela. Eta gero, beste alde batetik abestiekin harremanduz, Joaquín Sabina y sus 500 noches, hori dinot. Inork ezion ez ere esan, ez da? Eta horrelakoak dauz, tetanganak bere karrera osoa eraiki du horren inguruan. Eta nire gustatzen zait, baina egin du, eta egiten jarraitzen du, eta da... Aitortzen dizut. Algo tiene. Beste kontraesan bat, bueno. Eta aitortuko dizut, ez dela nire guilty pleasureik handiena, badauzkat beste batzuk. Azke tipoak gero feminismoaren inguruan berba egiten duenean, filosofia ikasi du eta abar, nire zait guztitzarto iruditzen, gero letra batzuk dinot, bueno, ba. Venga, ba, gorazetan gara mendik ere, feminista. Eta, zer esango nizun, baina importantea iruditzen zaidan da, relatoaz apropiatzea. Osea, hau da, guk ere daukagula eskubidea kontatzeko zer gertatu zen. Zer gertatu zen, naiz eta gure egia izan baita ere guztiz partziala, guztiz zauritik, guztiz doluan, eta seguruenik nire egia ez da izango egi osoa, inoiz ez da egi osoa, ez? Baina bada egi bat ere bai, eta noski dela egi bat, eta nik sinizan dizut hori, bada hori be bai, eta... Bai, bueno. Horrekin ere, lehen aipatu dizudala, baina Nerea López de las Heras aipatzen zuen Saldremos Mejores podcast oragarriaren barruan, fen fatalaren irudiaren eraikuntza honek ere hori dakar, zetik badirudi guk daukagula errua, baina gero badirudi baita ere gizonezkoak ez direla kapasak gure aurrean txunditzen direla, edo ez dakit, bueno, sorginak garela berriro ere izango litzateke hori ez da. Claro, sorgina gara, baina gara sorgin batzuetan zatarra garenak eta arriskutsua garenak, eta sorgina gara beste batzuetan erakartzen ditugunean gizonak, eta gu garenean erakartzen ditugunean eta gurea denean. Lamiak gara orduan, zuzenien. Bai, orduan, eske superperversoa da, Bai. Ba hori, desera ikitzera, fem fatalak, bueno, fem, ez dakit nola esaten den gizonezkoa. Baina horiek ere apropiatu ditzagun, ez da? Osea, baita ere, izan gaitezen gure erotikaren parte edo gure erotikataz apropiatzeko. Nik konturatu nintzen, orain ez dutain emakume erotizatua performatzen plazan, baina urte askotan, gozeko Inez hori, pertsonai bat bezala, orain daukotela pixkat disoziatuta. Claro. Oraindik lanean dabil hortan integratzen hori ni ere bana izela, ez? Eta ez bakarrik nire karikatura bat. Eta hori guztia, performatzen duen emakume bere erotikaren jabe egiten zen emakume bat, ez? Eta konturatu nintzen baitera, denborarekin, Anarik esaten dagoen bezala, atzera begira baino ez ditut ulertzen gauzak, nola espazio publikoan desiragarri agertu berrean, desiradun agertzen garenean, ez? Gauzak nola aldatzen diren. Eta nola orduan pasatzen garen izatetik subjektu izatera, eta orduan pasatzen garen izatetik guapa izatetik puta izatera, eta hemen Zahara beste referente bat puta. Bai, guztiz, zelako dizkazoa. Bai, tio, bai. Gogorra, ditu saioaren zuzenekoa, ditu sati batzuk direla... Bai. Beharrezkoa. Jo nintzen Logroñon aktualen ikusten putaren azkeneko kontzertua, eta osea,
izugarri gozatu nauen, izugarri. Zaharak egin du, nik behar nuen diskoa momentu horretan. Osea, estetika eta dana, bai. Bai, estetika eta guztia. Dago guai, Zaharak performatzen zuen baita ere, kantautora hori... Indi oso naif baita ere, no? Bai, bere garaian. Bai, nola zen abesti hori? Jo estaba ahí edo zein. Ez, aurretik. Ah, bale. Bueno, abesti bat, desamorro baten hitz egiten zuena, baina, ez nez goratzen. Bai, eske orain dago guai, ze orain badauzka beste hit batzuk, ez? Bai, dago guai. Asko, niri Zaharak asko inspiratu nau, gogoratzen dut nire lehenengo erdiondoan, más o menos parean, astronauta egin zuela, ez dela bere erdiondoari buruz, eta, bueno, bere erdiondoari buruz edo, eta aurretik baita ere Santa egin zuenean. Bai, eske... Ni Santak, bai, mola la cabeza bastante. Onzan oso guai. Eta puta, bai, markatu, trilogia bat, oso guai. Nik ikusi nuen Madrilen, Ribasen, eta bera aurkeztu berri zuen... Nik eskantuten du Ribas eta Victoria Martín. Ribas? Karo, ni ere, bai, horretan, unintzen, Ribas Bacia Madrid, zelako izena da hori, ez da? Bai, ni ere pentsatu nuen berdina. Baina gauza da, berak aurkeztu berri zuela diskazo hau, eta Vetusta Morla ez duela atera diska bat, ez dakizen, bueno, agian orain atera du bat eta akatza egiten ari naz, baina garai horretan ez, izan zan Zahara teloneroa, eta gero Vetusta Morla saioa. Kolabo bat egin zuten elkarrekin, ez da? Egin zuen, Zahara kantatu zuen Lucha de Gigantes, edo... Ez, hori izan zen Love of Lesbianekin. Ah, hostia, bale. Otro melón, baina ez, horrezagat, ez, eta gainera, esan higo, nire iruditu zitzaidan egoen beste lagun batekin hor, como wow, eta bai, porque diska, bera zegoen orkesten diska, eta gainera ekitaldia zen izugarria, zuk ikusi duzu, orduan zan, como Vetusta Morla ondo dau, eta zuzenekoak kristanak dira, baina ez dakizen bat alditan ikusi dudan ja Vetusta Morla, zuzeneko berdin hori egiten, orduan hori. Baina bai, eske orain gogoratu dut eta momentuan haserretu nintzen pizka bat, baina hori, ez da zerbait oso ohikoa, Osea, gertatzen da, Euskal Herrian gertatzen da, leku askotan gertatzen da, nork markatzen duen eszenatokian da, pixkat nork botatzen duen txixarrakadatxe hori eszenatokian, ez da? Eta norena den argi galitu dadila, norena den espazioa hemen, eta nori uzten diogun lekua, eta nori ez? Nori, bai. Pizkanaka ia hori ere... Bai, bueno, bai. Ez dakit, Bai, ni badaukat zela baiteko sensazioa, iritzi publikoak uste duela dena dela feminista orain. Ja, hori bai, baina marketing kontu bat dalako baita. Bai, edo, ez dakit, orain badauka sensazio bat jendeak bertsolari guztiak emakumezkoak direla. Eta zuen realidadea ikusten, eta inondik inora. Badirudi orain emakume pila badagoela estenan, musika estenan, idazle guztia dira emakumeak, eta da rollo... Ez da horrela, baina... Paradigma pixkatu bat aldatu denean, badirudi sekulako paradigma aldaketa dela, ez da? Eta badirudi biztigarela oasi batean ez dena reala. Ez. Eta zu gainera zure buruan ez duzu noizbait nabarituko kupoa betetzen ari zarea edo martxoan. Claro. Martxoa. Hau beste zerbait, martxoan kobratu behar dugu doble. Bai. Edo lanik ez egin. Baita ere. Bueno, lehenko kobratuko dugu doble. Hori da, txiringito moduan bizitzeko urte horretan. Ez txiringito bezala ez, oporrak hartu alizateko. Hori horrezat idinot, en plan, sasoiko martxoan bakarrik lan egin da, gero ja, zentzu horretan. Joder, ez dela, hotel batera abuztuan joatea bezala, ez da? Abuztuak hoteletan garestiak dira, ez da? Bueno, sortzaile feministak kontratatzea martxoan ere garestia da. Zeske martxoan kontratatu nahi gaitu jende guztiak. Ez daukagu egunik martxoan. Ez daukagu egunik gehiago agendan martxoan. Ordan, bueno. Hemendik deialdi bat egingo duzu apirilan nola deko zu agenda. Apirila ere. Bai, edo datorren urterako guazen saretzera eta guazen egitera, eta gure tarifak iguko ditugu 120 bat. Eta horrekin asumituko ditugu, martxoan, apirilan eta maiatzen egin behar ditugun deskontuak, beste ez dugulako lanik egiten. Ordan, bueno, zela da, makinilla arroxa garestiagoa dira, ez da? Bueno, bai. Atxurrak entzako, osea, hileak mozteko makinilla arrosak oraindik ere garestiagoak dira, bai, hori da. Martxoan feminista kontratatzea garestiagoa da. Hori da. Bai, eske makinillen kontu horrek, gehienetan erosten ditugulako oraindik larrosak, nik hartzen ditu gizonezkoak. Directamente. Bai, beti. Eske berdinak dira, berdinak dira. Aktivismoa da hori baita ere. Bai, ez
dakit, eta gainera hori gertatzen da guztiarekin, baina badirudi nesken gauzak larrosak izan behar direla, eta badira neskak ez duguna gustoko ez da larrosa edo ez dana gure kolorea. Bai, ez da kolore kontua, da zuretzat sortutako produktu bat da, edo zuretzat zuri ez dagokizun produktu bat ari zara erosten. Kolorea ez delako neutroa, eta estetika ere ez. Leire Palaziosekin hitz egin zenuen, eta bihar zer saioan, badator egiten duen saio honetan, eta, argi dago ez dela neutroa, baina niri ere zinemaldian aipatu zenuela oso ederra juntzinela egun guztietan, baina hori, ondo nau, egoki ez da, egokitasuna horren sama baita ere, zer da egoki egotea? Gero, ja hor, txisteak eta dena egiten genituen, ez da? Esaten genuen, egoki egotea, badagor Virginia Espentesen teoriakin koneko hitzaurre bat dau, esaten duena, porque tenemos que ser seductoras pero no putas, tenemos que ser, ez? Izan behar gara, egon behar gara egoki, osea, egoki hortan, ez? Margen hoien barruan egotearena. Egon behar gara, baina ez gehiegi, osea, rekatada, baina ez gehiegi. Ikusgarri, baina ez gehiegi. Eder, baina ez zaitez pasa, abestu ondo, baina ez gehiegi. Egintzazu ondo, baina ez gehiegi. Saldu itzazu sarrera asko, izarok bezala, baina ez gehiegi. Izaro ere du hona da, honetarako ondo egiten duelako, ez da? Bai, bueno, eske ni izaroren alde nago, izaroren heiterren kontra nagoelako. Claro, claro. Da rollo... Eta iruditzen zait referenta bat, osea, iruditzen zait musikari zoragarria, pertsona bezala ezagutzen dudana iruditzen zait tipa bat oso guai, baina musikari bat zoragarria eta nola esaten dizut, enpresaria bat, ole. Oso ondo egiten du hori zentzu horretan. Eta emakume bat denean bere lanaren enpresaria, iruditzen zait ja hemen ere lehia dela oso basa. Ze izaro beharrean balin bada beste dozein. Bai. Eski izaro jaso duen hate nivela. Eta, bueno, eta izarok belodroma bete zuen, eta egaz egin zuen, denon gainean. Eta nik ikusi nuen egazean izaro, esaten duen, erre de reino da. Bai, baina gainera horrek, egoera horretan egotea eta hainbat kritika jasotzea, eserrengatik egiten dizu, ez da, isiltzea. Eserrengatik ez, ben bai guazen hasierara eta guazen apropiatzera gure erruaz. Izaro ez dute kritikatzen eserrez egitearen. Kritikatzen duenak egin duelako egin duena. Izaro egin ditu gauza batzuk, direnak pasote. Bai, feministaren aldetik eta hizkuntzaren aldetik baita ere. Bai, eta, bueno, bai. Gaixo Izaro. Ja, Izaro patrocina este ziruliruli. Txatuta nahi naiz, baina... Gorrituta guzti. Bai, igual ardoa da. Baina, bai. Osea, eske jasotzen dugun hate nivela da pasote. Eta berdin da, ze egokitasun hortan, ez da? Berdin da, ze matari zentzun duzu... desde aike histerika a Josus txika, osea, aike borde. Edo, ez? Eta orduan, hori trampa da, ez? Baitu hau izarok entzunion behin. Bai, ze jasotzen dugu, aldundu zaitez, empoderate, baina gero alduntzen zarenean, eta iten zarenean zure estaren kargo, tio, flipada, ez? Jo, nora doa hau, ze uste du honek. Zain editzen gara, ez? Bueno, horrekin dartu behar zaitu terapia egin ondoren, suposatzen dut oso saia izan behar delako guzti hori jasotzea. Eske terapiara joan behar da behitu. Joan zaitezte terapiara. Hori baita ere. Baina, bueno, badira lanbide batzuk, iruditzen zait behar dutena terapia bata irakaskuntza. Irakasle guztia joan zaitezte terapiara mesedez. Psikologoak eta psikologak. Bai, baita, eta esposizio publikoa daukogunok baita ere, ez? Bestela, eske ikusten gara espilu batean ez dena erreala, eta, bueno, berutzen zait, ez? Bueno, gaur egun badago mai gainean, ez da? Kultur, edo, bueno, musika eta osasun mentala, edo guzti hori, ez? Baina, da ofizio bat oso prekarioa, gora bera handiekin, bueno, badaude ofizio asko direnak oso prekarioak eta gora bera handiekin, daude autonomo asko gora bera handiekin, baina hori publikoki performatzeak badakar beste aje batzuk, ez?
Bai, nik esango nuke kultur alorrean dala, antzerki gintza bai, sinema gintza baita ere, eta beno, margolariak eta bar baita ere dauzkizkat sistema horretan. Pero musikan badago horrelako zerbait, nik badaukat, zerbait horrela, ez dakit, ez dut esango drogak eta horrela, baina baita ere drogak, ez drogak, badirelako momentuak, zeintzuak, sereno bizitzea oso zaila den. Orduan, deitu diozu speed, deitu diozu lorazepan, deitu diozu zerbeza, ardoa edo dena delako, ez? Aukera pilo bat dauz. Claro, baina badira momentu batzuk, zeintzuek sereno hori Ernesto Sevillari entzunion behin, eta buah. Eta, eske, claro, eta sin que sirva de precedente, senyora bat aipatzearena, eskapatu zait. Nik ere Ernesta Sevilla. Nik ere senyorak entzuten ditut, baita nahi gabe ere. Eta, baina, bai, badaude momentuak, direnak oso intensoak, oso gogorrak, oso dana, orduan, sereno bizitzeko oso zailak direnak, orduan horrek gehitzen dio beste presio mental bat ofizioari bezala. Ez nabil egiten, ez eran apologia, inundik inora, baina baina bienen esaten da, badirela momentuak, zintzuek, ostia, hori ere badau. Makulua. Hori da, eta ez da kasualitatea, hainbeste musikarik eukitzea drogarekin arazoak, ez da kasualitatea, hainbeste aktorek eukitzea, ez da kasualitatea, ez badira momentu batzuk, ostia, oso gogorra direla sereno eramateko, dakit. Ikusi duzu Marilynen, ikusi duzu Ana de Armasek egiten dauen pelia Marilyena? Ostia, niri gustatu zait. Bale. Bai. Zinemetan dago edo? Ez, nik ikusi dut plataforma batean ez dakit dut. Eta nahi pentsatzen irakurri dio dela Irantzu Barrelari kritika. Eta ondo, zegoen ziur. Ez naiz goratzen, baina bai, osea, kritika oso guai zegoen, bai, eman zidan beste ikuspuntu bat oso guai, bai. Eta pixkat horrekin, ez? Nola, claro, nola etzen izango politoxikomana Marilyn Monroe? Ez? Osea, noski baiet. Baina, claro, bera da debila erortzearen hor, ala sistema da ez dutzen duena horren beste. Sartzen ari naiz zela da, meloi batzutan ez naizela oso sentitzen, beste meloi bat. Venga, beste meloi bat, zure meloiak direla, hasi nik uste dut hau erraza izango dela, Ekefit eta Badons. Ekefit eta Badons, bale. Meloi handia, hau ere. Bueno, gauza asko dituzu kontatzeko zure proiektuen inguruan, beraz. A ber, bai. Ekefit eta Badon. A ber, Badon da emanaldi bat urte bukaeran estreinatuko duguna, eta Ekefit izan da emanaldi horren sorkuntza prozesuan kolektibizatu dugun diseinu edo prozesu espekulatibo bat. Ekefit da euskal kulturaren inguruko fikziozko ikerketa taldea. Eta egin duguna da, batu gara sortzaile pila bat, Andrazko pila bat, Maurizia pila bat, emakume asterisko pila bat, alegia normalean kanona gorpuztu ez dugun sortzaile horiek, eta tipiko lagunen gidaritzapean egin dugu prozesu espekulatibo bat etorkizuneko euskal kultura imaginatzen hasteko. Zen gure esloganetako bat da, beste mundu bat behar dugu, ze daukagunak ez dugu balio. Total. Orduan, badira lerro batzuk, ikerketa lerro batzuk, diseinatu, osea, marraztu ditugunak, bata da genealogia, plaza, kanona, eta horren inguruan hausnartu dugu, imaginatuz, etorkizun desiragarri bat. Ez badiru etorkizunetan hitz egiten dugunean, beti etorkizun distopiko katastrofiko batera jausten garela, ez da, etorkizun ba, ez ginen, euskara ez da, existituko makinak besterik ez diren egoango edo nadalaka. Bueno, eta, ez, honek hau hasi zen, hasierako muina egon zen, etengabe entzuten dugulako euskal kulturaren transmisioa etenda dagoela. Euskal kulturaren transmisioa etenda dago, kultur transmisioa. Bueno, bale, eta etenda baldin badago, eta hori horrela baldin bada, eta hori aukera bat baldin bada. Imaginatu, 2060an reseteatzen dela serbidorea, eta inteligentzia artifiziala ez dela gogoratzen nor den Mikel Laboa. Oso interesgarria. Nola litzake euskal kultura baldin eta
borratuko baldin barria referente batzuk, edo, bueno, ez dakit, hau esan dizut orain derrepente. Oso interesgarria. Baina bai, nola litzake etorkizuneko euskal kultura, etorkizun batean, zeintzuetan garen denok kuirrak eta veganak, ez dakit. Ez, edo, ez dakit. Bueno, horrek gauza jarri ditugu mahai gainean eta bildu gara sortzaile desberdinak, alor desberdinetakoak, musikariak, arte plastikotako jendea, ikusentzunezko artetako jendea, antropologak, zientzialariak, kazetariak, arkitektak, etxeko andreak, osea, danetik gure onartuta Blankita Gipuzkoanita batzuk garela, eta etengabe ariketa egin dugu errebisatzeko eta ertzak bilatzeko, baina kontziente izan da gure bazterrak arakatzean gure privilegiotik egiten dugula, eta kontziente izan da saiatu gara endogamiatik ateratzen, baina kontziente izan da gure lagun guztia zuria direla, eta ningrari deitu diogunean esan digula joan zuek orain, ez, hori gauza guztiak. Saiatu gara beste batzuen gana joaten, beste batzuen gana, noi desan, normalean kultur kanonean autoridadea gorpuzten ez dutenetara, gazteak, senyorak, emakumezkoak, marikak, bestelako... Mugetan dauden. Bai, mugetan dauden horiek, eta egon da oso guai. Eta hortik atera ditugu ondorio batzuk. Eta orain gaude prototipazio fasea deitu diogunean, eta orain gaude ideatzen, azaroan, korrika kulturalean, estreinatuko den katxarro bat. Katxarro. Katxarro bat. Ja badakigu zer den, baina ez dizuet oraindik kontatuko, baina izango da oso guai. Ez da izango kontzertu bat, ez da izango antzeslan bat, ez da izango... ez dakit. Sorpresa, diegun beharko gara. Eta estrenatuko dugu, pentsatzen dugu, oraindik ez dago konfirmatuta, baina azaroan hasi eta urte bukaera arte 2023 bukaeran estrenatuko dugu antzoki oso guaietan, igual jantzi beharko ditugu gure galarik onenak, honekin esaten dizu guztia. Gure erara. Noski, tresko da guk aginduko dugu, baina jantziko ditugu gure gala guztiak, ze egongo gara elkarrekin egon ginen antzoki batean, eta egongo gara antzoki alegia, normalean kultur hegemonikoaren elitea programatzen den leku batzuetan, eta gure proposamena da nola egon, edo nola pentsatu egoteko beste modu batzu. Hori, nola beste asmatu dezagun beste mundu bat daukagunak ez digulako balio. Eta historia beste alde batetik idaztea, eta historia beti idazten dolako irabazleak. Hori da. Zer gertatuko litzakela, baderotan abesten zuten guzti hori plazan kantatu izango balitz. Zer gertatuko litzake, gutaz kantatu baino, guk kantatu izan baldin bagenu, ez? Kopla zaharretan, ez, beti esaten da, koplak aterako dizkizue, zer gertatuko litzake koplak atera dizkiguten guztioi, koplak guk idatzi izan baldin bagenitu, gutaz. Hortik abiatuta, eta ari izaten oso guai, ari izaten gogorra, sorkuntza kolektiboa oso gogorra da, romantizatuta daukagu, kolektibidadea, herri honetan pixkat, baina nik sinisten dut benetan bidea dela, nahiz eta energia asko inbertitzen ari naizen orain hortan, eta guzti hori, baina sinisten dut konpartitzen, irabazten, ateratzen garela, benetan sinisten dut. Eta, orain hortan gaude, orain nik ez dakigu oso ondo zertan, zertan gabiz, baina ez dakigu zertan. Tramankulua. Bai, tramankulu horren diseinuan, eta, laizteraziko garaia entxeguekin, eta... Ia junan naizen, saiatu naizela badakizu, baina ezin izan dudala jun, eta bestela azarorako kontzerturako guztiz adi biliko naz. Hori egia da, artefakto, katxarro. Bai, katxarroa. Bai, katxarroa artefaktoa da, baina artefaktuak badirudi badauka beste, ez da? Bai, konotazioa, bai. Bai, elitistagoa edo katxarro bat. Eta beste katxarro bat da, Mauriziak ez du inoril. Beste katxarroa, Mauriziak ez da inoril. Bueno, egia esan, Ekefit, Badon eta guztia, Mauriziak ez da inorilen spin-off bat bezala da. Osea, guztiaren motorra da, Mauriziak ez dago inorril, sorkuntza kolektibo ez mistoa, orain kooperatiba bat dena, eta Mauriziak ez dago inorrilen muina da kopla zaharrak, formatu berriak. Eta visualekin eta baita ere. Bai, baita ere, baina Mauriziak ez dago inorril ez da bakarrik plazako akzioi, egu dauzkagu bilerro bezala, bata da, plaza edo live hori, edo lab eta sukaldea. Orduan, alde batetik, dauzkagu plaza ekintzak, direnak
bisualekin eta horrela, formatu berrietan, maite dugu teknologia, eta maite ditugu kopla zaharrak, maite ditugu bi gauzak, eta ez dugu aukeratu nahi. Orduan iguala hartzen dugu irrintzi bat eta autotunean jartzen diogu, sampleatzen dugu, daukagu Maurizia sampleatu, eta aupa Maria, aupa Maurizia! Edo kantatzen ditugu koplak baina makinekin batera, edo Lourdes Iriondoren audio bat berreskuratzen dugu eta jartzen dugu perreo tun, edo Nabil kantatzen dugu, edo ez dakit, kainakai perreatzen jartzen dugu Mauriziarekin, edo txalaparta jotzen dugu baina disparatuta sampler batetik, eta bueno, da kopla zaharrak, formatu berriak edo doinu zaharrak eta narratiba berriak. Berde Pratoren azkenengo lana baita, no? Zoragarria. Berde Prato da miresten dugun Maurizia bat. Nire ametsa da egitea kontzertu bat dress code txuria, berak egin zuen bezala. Bai, asko gustatzen zaigu, Anarsoa asko gustatzen zaigu, Berde Prato ere bai. Eta muina da, Maurizia Alditurregaren kopletatik eta bere imaginariotik abiatuta, baina ez bakarrik hori, Eulalia Baituaren argazkiak erabiltzen ditugu promo argazki bezala, edo Eulalia Baituaren argazkiak edo artxibo sonoro eta bisualetan harakatu dugu eta hortan sampleatzen ditugun bezala soinuak bisualetan irudiak ere erabiltzen ditugu. Bueno, eta batez ere da elkarrekin sinergiak sortzeko aukera bat eta gauzak mediokre egiteko babes espazio bat. Aukera bat, bai. Eta egitea surpunta jartzen zaiguna, leku askotan egiten duguna, baina leku askotan egiten dugunak kostu emozionala handia ematen digunez, orain elkarrekin gaude, eta zerbait ez balima da ondateratzen, ez da zer gertatzen, ez gaude bakarrik, eta horre gauza guztiak. Eta hori, kolektiboaren garrantzia, ze Maurizia naiz ni, baina nire banaiz, zu etzara, baina zu ere bazara, gu ez gara Maurizia, baina gu ere Maurizia gara. Osea, Maurizia, ja Maurizia agortu dugu zela bait, eta ez bakarrik bera, ez? Goratzen naiz Maite Bernaola bere lobarekin hitz egiten eta esaten geniola Lorea galetzen zion, nola izten zituzten boloak, tia? Osea, nola, ez? Nola, guri kostatzen zaigunarekin boloak iztea orain sare sozialen mundu hontan. Bueno, nola izten zituen boloak? Bueno, hori barrelatu horiek eta dena, ez, rebindikatzea baita ere senyora izateko modu asko egon direla beti, eta heldu zaigun imaginarioa da euskal baserritar emakume modu bat, baina, bueno, eta Mauriziari buruz ari gara, baina Maurizia asko daude, eta hortaz apropiatzea eta diskurso hori referenteak ateratzea, hori gustatzen zaigu. Gero, Mauriziak ez dago inorien ekintza publiko plaza, ekintza bakoitzean beti dago Maurizia anfitrioi bat, eta horrek esan nahi du, ekintza guztietan beti direla desberdinak. Dago sinergia bat beste sortzaile batekin, izan idazle, izan bertsolari, izan musikari, izan dantzari, izan artista bisual, izan... Hori sorpresa da, plazan edo... Bai, askotan bai. Sorpresa ez jaipagaitik, baizik eta ez dugulako nahi proiektuaren gainetik izenak egotea. Osea, ez dugulako nahi, izatea importanteagoa nor etorriko den, edo etorriko den Ola Salvadorra de Inés Osinaga, edo berdin da, eske ez zaizu inporta behar. Gero zuriz jasten gara, mise zuri bat bezala. Bai, oso polita da estetika, ikusi ditut irudi pilo bat eta bideo, ITV Kulturan egin zuten. Bai, ITV Kulturan egin zuten fiesta bat, maitasun handiak, zen oso guai pieza hori. Bai. Eta Inés, martxoan badituzue plazan boloak espero dut, no? Mauriziak ez du inoril... Bai, daukagu bat. Bai, zaiozu entzule gari. Egongo gara Azkuna Zentroan, Loraldian, urriko, osea, martxoko... Esan dira zulean gainera. 23 da, osteguna da. Martxoako 23 osteguna, hori da. Zin dizut esan, nor den Maurizia anfitrioia, baina ezin dizut esan orain... Berdin dio, esan. Eske berdin dio, hori da. Bueno, gero heltzen da momentu bat komunikazioan erabiltzen dugula gure alde erabili behar bali badago, baina eske berdin dio, ez da hori zentrala. Baina, baita ere, ez dugu bilatzen horren beste elkarlanaren ikusgarritasuna, baizik eta sinergiak berak daukan balioa. Bidea. Bai, hori da, bidea berriro ere. Eta saiatzen gara emanaldia residentzia batekin egiten, beti ez da posible, baina, bueno, hori gauza guztiak, joder, gara zinekatu nahi zein beste egiten. Bai, jungo gara bukatzen, galdetu nahi nizun, ia motz, baina aitatasunaren eta amatasunaren inguruan nahiko hitz egin dugu zirulirulin, baina uste dut bikote edo familia eredu honaz ariela, pizkat inbertitu dituzuelako rolak, eta referente hauek egotea garrantzitsua delako, ez dakit.
Ematen dit bildurra pixkat, bildurra pixkat, familia eredu bezala agertzea, baina bai iruditzen zaidala importantea da, familia eredu anitzak ikustea. Alegia, familia mila kolore eta denak ezagutzea, ez da? Osea, familia, ez dakit, gurea ere bada beste bat, eta bada antolatzeko beste modu bat, kontziente gara ez garela familia normal bat, arraroak sarie. Bai, gara pixkat arraroa, baina gustatzen zaigu. Gustatzen zaigu. Guri behin gure txiki nagusiak esan zigun, ama, eta ni nagusitan izan aldaiz normala? Esan genion, bueno, nahi baldin baduzu, bai, baina gian konturatuko zara normala izaten ez dela inguai. Eta hor, hasi nintzen asko pentsatzen, ez? Nola, zer den normalidadea, zer den normala izatea, zer den beretzat normala dena, baina ikusten du ez dela, zer da ez da normala izatea 6-7 urteko ume baten. Claro. Eta bueno, horbait pentsatu nuen. Gero beste zerbait ez naiz ni aitatasunez hitz egiten hasiko, nahikoa daukat nik, amatasunez hitz egiteko. Baina bai, egia da, amatasun eredu berriak edo beste amatasuna gorpuzteko beste modu batzuk nahi baldin baditugu, amak ez garen beste eredu batzuk gorpuzteko aukerak ere egon behar dira, barkatu. Big Little Lies. Bai! Ez que horrezegatik, klaro. Bai, Big Little Lies. Behitu. Gustatu zitzean pila bat, Niri ere, Aspaldi, utzi ninduen hor egon zen guai. Baina bai, gure etxean adibidez, eta bai da egia, nik rebindikatzen dut, nire bikotea, nire seme-alaben aita dena, gizona da, eta farandulan mundu hondan egiten daulan gehiago produkzioan, gehiago ez produkzioan, ez horren beste ikusgarritasunean, baina, eta... Ikusgarritasun hori aurrera eramaten guztiz, ez da hori bai. Bai, eta, askotan asarretzen da, ni heltzen naizenean leku batera eta galdetzen didatenean, nun dauden semea alabak eta berari inoiz ez dioten galdetzen, eta gauza guztia nagoela pixkan nazkatuta, baina bai egia da, nik 2022an ezin izango nituela egin ditudan gauza guztiak egin, Mikelek eduki baldin badu lan normal bat etxetik kanpora, eta gizon eredu hegemonikoa gorpuztu izan baldin balu, nik etxetik kanpora lan egiteko, beste norbait egin izan delako etxearen kargu. Baina etzai gustatzen ez da ere hori bisibilizatzea, nik bisibilizatuko dut hori beste sortzaile gizon batek eskerrak ematen dionean bere etxean gelitu den beste bati, berdin zaite, emakume izan ala ez, baina aitortzen dionean berak egin ahal izateko beste norbait gelditu behar izan dela zaintzan. Baina bai egia da, ez dela erreza kompatibilizatzea plaza eta zaintza, eta, etxeko Andrea falta denean, etxeko Andrea asko daude ere. Beste etxeko Andrea bat egon behar dela, bai. Zoragarri jarraituko nuke galderak eta galderak egiten eta solasaldian proposatuko dizut zuerekin bezala noizbait egitea telematikoan, baina... Benetan, bai, dago guai. Eman dit puntxa usuekin goizan gazte hartzea. Jolen, holan hasten duzu gainera indarrez eguna. Bainez, eskerrik asko hemen egotearen, eta laster arte espero, eta sorte hon eta burrukan segi. Eskerrik asko.